kabakasen kasuan buruan eman zioten, ez baina itzorritzen atzeko aldean. Eta deien eman zioten, nire kasu izan zen ba, pilota aurpegien eman zidala, eta gainera harrapatu nindu giratzen, orduan ni pilotaren trajektoria edo bidea mugitu nuen, osea, egin nuen hola, harrapatu nindun giratzen, rebotatuko balu pilotan ere buruan, ba, niziur askian egongoan gelitu, osea, hilko ninduten, orduan eskertuta egon barnez gainera bizirik egoteagatik. Osea, azken finean, izan nire kasua beste kabakas bi izan ziteken. Orduan, ba, ez dakit nola, empatizatzen dut asko beraiekin. Nola egongo nintzateke pozik, ba, disparatu zuen agenteak, bere burua eta buru nagusiak, beraien karrera poliziala deuseustea edo plaka plakak entzea. Neregatik hori izango litzateke justizia. Ez dut dirua bilatzen, ez dut dirua edo ez dut ere beste erabateko gauzarik bilatzen, lehenengo gauza da ba, justizia egitea. Eta gero, bigarren partiz, nire izena azkinekoa izan da izateko lortu behar duguna da estatu poliziala baldatzea. Zen erabiltzen dute materiala ez da egokia, Europan zehar askotan esan diote materiala hau ez dela erabiltze, osea, ez dutela erabili behar, ala ere jarretzen dute erabiltzen. Gainera orain badirudi Euskadin balak eta Katalunian balas foe edo ez dakit nola ditzen diren Euskadin, baina Katalunian balas foe deitzen diote eta badirudi horrekin aldaketa importantea egon dela eta horrekin badirudi arazoa ez dela edo ez eusten dela. Eta nire ustez pausu bat atzera bat dela, baizik eta osea, material horrekin ba, hobe apuntatu daitekele, burura apuntu daiteke, laser batekin apuntatu daiteke, oraingo pilotakariek bost pilota minutuan bota dezakete, arma berria bekin 16 edo 22 bota dezakete. Daukat iluntasun handia, zerdia edo gehiago, esan daiteke, eta gero iluntasun horretatik kanpora argitzen doa. Argitzen doa, ez dut esan nahi argitzeraino joaten dela. Ni eskua hola, osea, lur honekin marroia izan da, eskua geldit ikusten badut ez dut ikusten. Mugitzen badut, somatzen dut, baina karo, ez dakit hola dudan eskua, hola edo hola. Argiak nabaritzen dut pilo bat. Aurpegia kristalerak abiratzen nintzenean, edo dalontzi bat hartzera joaten zarenean, edo ustera uste joaten zarenean, eta ez duzu usten bere lekuan, edo hartzen bazaizu, edo ni malabarista izan naiz, ni aurrekin egin du lana payaso bezala. Niri lan hori ustea utzi ezarri didate. Payaso bak daukan erraminta nagusia da begira. Begira hori ni sentitzen badut ez dela ona, ez dut gustora lan egiten. Malabarak egiteko ni alde hau ez dut, osea, somatzen dut ez dut ikusten, orduan malabarak egitea oso zaila da. Orduan, guztu horietako momentu guztietan, kaletik joatea eta giratzen horbaiten ondoan eta berarekin topatzea, ikusi ez dudalako, momentu guztietan, holako momentuetan, somatzen duzu. Ni gorrotoa sentitu dut eta ikasi dut gorrotatzen. Baita ere ikasi dut gorrotoa hori aldean usten, mintzen zuen bakarren nintzelako. Orduan, pues ez duzu ongi eramaten, eraman dut denbora pilo bat, izan ditu ebakuntza bat baino gehiago, oza, izan ditut iru edo ebakuntza eta ziurazki ongo naiz laugarren aren zain. Orduan, ez da ongi eramaten. Eta askotan, fijatzen gara zauri fisikoetan, eta ez dira aipatzen atxean eramaten ditugun mamu guzti. Polizialetikan jaso izan dudan bakarra, edo gobernutik jaso izan dudan bakarra izan da epailaren egoera edo jarduera, eta epaiketan egon diren agenteen irritasunak edo olfarreak. Osa, ez dit inor nire gana edo ez diate ez gutun bat kabakazia dibidez, gutun baten bidez eskatu zioten barkamena, ez baina izgaizki hori ditzen ez. Nire gana ez da oraindik inor urbildu ezer ez izatera. Kamak, Santa Martina,
Askotan esaten die, esaten zean, ese odio no te hace más que daño a ti, ese odio no te hace más que daño a ti. Eta un baino gehiagotan derrepikatzen eta pues laguntzen eta tienes que saber perdonar al que te disparó. Eta ni puntu hortaraino ez dakit hurbildu naizen, ez dakit nola enfrentatuko nintzatekeen beraren aurrean egotearen momentura. Baina ez dakit parkamena eskatuko niok, osea, eskainiko niokena, baina bai, osea, ez dut hainbeste edo, ba, azken finean gorrotoa hor zerbait zomatzen da, zen ez dut puntu hortaraino iritzi, baina igual iritzi barko duan puntu bateraina izan daiteke, osea, ez dut esaten ez dudala egin nahi, baizik eta orain arte ez dudala egin bat ere, beraren aurrean ez naizelako egon. Baina, bueno, ba, hori, pues, lortu nuen amaren laguntzagatik, eta familiaren hurbiltasunagatik, lagunen hurbiltasunagatik, nire neska lagunaren laguntzagatik, osea, asko lagundu diate, ez, baita ere erran behar dut nire herrian asko lagundu diatela aurrera namaten egin ditudan gauza guztiak, egin ditugulako ahal izan ditugun guztiak. Egon gara parlamentuan, egon gara el defensor del pueblo, udaletan egon gara igual bostan, plenoak eskatzen, egon gara kalean egitu manifestazioak, kale gizakateak egitugun, vamos, gauza pilobak eta egiten duan gauza bakoitza laguntzen zidan, ikusten nuen zerbait egiten nuela horren aurka lutatzeko edo horren aurka joateko, ikusten nuen zerbait egiten nintzela, orduan nire odio guzti hori estaltzen duen.